Ongi etorri Inikako ikastetxeen kudeaketarako plataformaren sarrerara. Aurkezpen honek bi zati ditu. Lehenik sarrera orokor bat egingo dugu eta ondoren erakustaldi txiki batekin jarraituko dugu. Zer da Inika? Inika ikastetxeen kudeaketarako plataforma bat da. Berau 3 zutabe nagusik osatzen dute: irakasle, ikasle eta gurasoek. Honez gain, ikastetxearen eguneroko kudeaketa ematen laguntzen digu. Plataforma honetarako sarrera internet bidez egiten da. Irakasleek ikasleen hutsegiteak edo gorabeherak sartu ahal izango dituzte. Eta azterketa garaietan beraien ikasleen notak sartuaz parte hartuko dute. Bestalde, mezu bidezko sistema erabili dezakete guraso, ikasle edota irakasleen artean komunikatzeko. Guraso zein ikasleak tutoreekin komunika daitezke eta espedientea, kalifikazioak eta hutsegiteak kontsultatu ditzakete. Jarraian, gure plataformaren ezaugarri garrantzitsuenak aipatuko ditugu. Alde batetik, plataformarako sarrera internet bidez egiten da. Honek edozein leku zein unetan aplikaziora sartzea ahalbidetzen digu. Bestalde, plataforma hau ikasketa mota ezberdinetarako prestatua dago. Bere ingurunea erabat elebiduna delarik. Hasi aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzatik eta derrigorrezko bigarren hezkuntza, batxilerra eta zikloetara iritsi arte. Beste ezaugarri oso garrantzitsua, informei garatzaile aurreratu bat duela da. Erremintak informea personalizatzen uzten digu, ikastetxe bakoitzaren beharretara egokituta. Inika, Inika RPT eta e-Inika gestio akademikoko plataformaren moduluak dira. Inikako modulua ikastetxeko idazkaritzakoek erabilia izaten da, eta bere funtzio nagusia gure ikastetxearen beharretara egokituaz konfiguratzea da. Inika RPTko modula informeen bilduma bat da. Informe garatzailea dauka, eta berau idazkaritzakoek erabiliko dute. Honen bidez zerrendak, boletinak, aktak, ziurtagiriak eta abar sortzen eta aldatzen uzten digu. E-Inika web plataforma bat da. Noten kudeaketarako, hutsegiteetarako eta mezuentzako irakasle, guraso eta ikasleek erabiliko duten ingurunea da. Jarraian, hezkuntzako plataformaren aurkezpen labur bat egingo dugu. Modulo ezberdinetatik ibilbide bat eginez eta funtzionalitate garrantzitsuenak adieraziz. Inikako moduluarekin hasiko gara. Aplikaziora gure erabiltzaile eta pasahitzarekin sartuko gara. Inika osatuta dagoen ataletatik bi garrantzitsuenak aipatuko ditugu: ingurunea eta gestioa. Ingurunen menuko aukera ezberdinen bidez aplikazioa konfiguratuko dugu gure ikastetxearen beharrak kontutan hartuz. Hemen, mintegi, gai, zein maila ezberdinei alta emango diogu. Gestio atalean ikasle eta irakasleen datu pertsonalak sartzen dira. Irakaslearen atalean sartuko gara. Ikusten dugun bezala, hainbat sailetan bananduta dago. Gaietan, irakasleak irakasten dituen irakasgaiak, tutoritza eta kargua sartuko ditugu. Guzti hau, lehenagotik ingurunea atalean definituta izango dugu. Orain, ikaslearengana joango gara. Kurtsokoak atalean aurtengo ikasturtean dauden ikasleak kudeatu ahal izango ditugu. Ikaslean, beraien datu pertsonal ezberdinak sartzen dira. Kurtsoan, ikasle bakoitzak aurtengo ikasturtean izango duen espedientea adieraziko da. Ikasle honi espediente bat sortuko diogu. Aldez aurretik ingurunea atalean, mailak, taldeak eta gaiak zehaztuak izango dira. Aurreko ataleko konfigurazioa amaitu ondoren, irakasle, guraso eta ikasleek e-Inika aplikazioa erabiliko dute. Inikako plataforma minimizatuko dugu eta e-Inikako pantaila nagusia prestatuko dugu. Irakasle baten erabiltzailearekin sartuko gara. Ikusten dugun bezala, bi profil ditu: irakaslea, tutorea. Profilez aldatu eta irakasle bezala sartuko ditugu notak. Nota sartzeko irakasleak maila eta gaia aukeratu beharko ditu.
Bertan, aukeratu duen gaiko ikasle guztien zerrenda ikusten dugu. Adibidez, azeiton mirariri nota bat sartuko diogu gorputz hezkuntzan. 10 bat izango da. Ondoren, gordetzeko dagokion ikonoari emango diogu. Nota hauek boletin zein izaretan bistaratzen dira. Orain, hutsegiteak nola sartzen diren ikusiko dugu. Irakasleak maila eta gaia aukeratu beharko ditu hutsegitea sartzeko. Ondoren, ikaslea, eguna eta hutsegiten mota aukeratuko ditugu. Gehi botoiari emango diogu hutsegitea gehitzeko. Une honetan mirarik 5 hutsegite ditu, 3 justifikatu gabeak, 1 justifikatua eta bestea kaleratzea delarik. Inikak ematen digun beste aukeretako bat, mezuak bidali eta jaso ahal izatea da guraso, ikasle eta irakasleen artean. Orain mirariren gurasoei mezu bat bidaliko diogu. Horretarako gaiaren maila eta ikaslea aukeratuko dira. Orain mezua idatzi eta bidali egingo dugu. Ondorioz, mirariren gurasoek mezua irakurri ahal izango dute.